Alardea udalaren menpe dago. Ta udal batzan bozkatzen dena onartu beharko dute juntan. Badakigu aurretik saiatu zirela eta etzela lortu. Baina orain desberdina da. Ez desberdina. Ez. Bada, eta gainera gure artean behartzaitugu. Uriolako alardaren burgomaixu izendatzen zaitut. Ez da duela goita bosturte bezala izango. Jendeak aztu egin du gertatutakoa. Badakizu ez jartzen duen papel hortan? Kanpora! Kanpora! Ospa dira dati! Ba, lasai, eh? Zure amona eskopetari. Benetan, duela egun batzuk aurkitu nituen arazkeak. Bueno, ez eman garrantzia hondirik, eh? Azken finean, kantinera izatea gaur egun erridikulu totala da. Alarde osoa bezala. Aski bizi behar da beti. Beti. Ez aztu sekula. Oraindik ezin dugu egan egin, baina ametxe egin dezakegu. Eta urtengoa ametsak betetzeko urte egokia da. Dan ez da horrela. Aspaldi. Ez da makurtzeko momentua. Burkatu egin beharra dago. Alardean desfilatuko duzu. Hitze bat egizut. Azkarrak izan dira. Jakin duten nozioa noiz aurkeztu. Arrakala aurkitu dute. Eta zer nahi duzunik egitea. Alardearen batzordearen eta emakumeen elkartearen arteko tirabirek ez dute etenik eta alardearen egunean gatazkarik ez egotea espero dute. Herritarrek duela 25 urteko istiluen ondorio zerria bitan zatitu baitzen. Beste herri batzuetan ez bezala Uriolako emakumeak ez ziren saiatu alarde mistoa antolatzen. Beste herri batzuetan ikusi ditugun irudiak beraz hemen ez ziren errepikatu.